Zenbagarrengo aldia da, Hirukide horrelako zerbait antolatzen duela? 8. urtea da, Hirukide sortu zanen hasitako gauza bat, eta hori, 8 urte. Eta zuk parte hartzen duzula? Nik daramatzat, nik uste 8ak daramatza dela. Eskolan sartu nintzen langile bezala Hirukide sortu zenean eta geroztikan. Festak taldean ez nago geroztikan, festak taldean 2 urte daramatzat. Zer nolako ekintzak antolatu dira gaurko egunean? Antolatu diren ekintzak izan dira Hirubiderriruko futbol txapelketa, gero lehiaketa, tortilla patata lehiaketa, pintxo lehiaketa, postre lehiaketa, etxetikan ekarri behar dituztela, eginda, eta gero daude tailerrak, txikientzat, lehen hezkuntzakoentzat, eta gero arratsaldeko San Juan Suaren ekintza. Orokorra bezala hori. Beraz, gehiengoa aurrei dedikaturiko ekintzak edo, Bai, aurrei, eta gero aztu zait esatea gurasoentzat dago eskolaz kanpoko ekintzen aurkezpena dago gaur kiroldegi barruan, eta hori gurasoentzat. Futbol partiduetan gurasoek ere parte hartu dezakete, eta gurasoak apuntatu dira pila bat aurten, eta tortilla patata lehiaketan ere bai, beraientzat. Lehiaketetan parte hartu aparte ere behaien laguntza eskertuko da, ezta? Bai, eskatzen zaie laguntza eta badago laguntza eta pila bat eskertzen da, ze beraiek gabe ezingo litzateke hau egin. Azkenean irakaslea gaude, baina ez gea denetara iristen, eta hori, eskertzen da beraien laguntza, eta beharrezkoa da. Monitore eta voluntarioen lana ere? Baita ere, etortzen diak irikineko begiraleak, eta beraien lana ere primerakoa etortzen zaigu, eta hori. Eskertzen da, dena laguntza guztiak eskertzen dia gaur.